Baina hau ez da sistema egokia. Termostatoak instalatu behar dira. Bueno, gu ja joan behar gara. Zeintzuk izan dira dana piztutala badeuenak? Fijo, 6. mailakoak izan diala. Oantxe ikusi ditut ordenagailu belatik irtetzen. Kaixo da, noizuek haseat ordenagailu belan? Bai, guantxe etorri gara. Zer ba? Irakasle gelan joala ikusi ordenagailu danak eta argixak piztuta zozela kontura uzaten. Haien ez, prentsaka gabiltzen eta ahaztu egin zaigu. Hurrengoan kontura okun baino lehenua, ze lagatzen balin badeu ordenagailu danak eta piztuta egun oso bateako geixo ordaindu dio. Eskola guztiko argiak eta ordenagailuak piztuta utziz gero, garestiago ordainuko dugu fakturan eta ingurumena kaltetuko dugu. Bai, oantxe garrikoa. Kaixo, atzo deitu zenidaten nirekin hitz egin nahi zenutela esanez. Zuei entzuteko prest nago. Beira, atzo goizeko 10:00 kalean gozen eta horien ikusi nuen farola bat piztuta eta galetu nahi deu aber segurtan piztuten ezuen eta segurtan atzatzen dezuen. Iluntzen denean pizten ditugu eta eguna egiten denean itzaltzen. Konturatu da gabiak ez diala bihardan orduan piztutzen eta goizean ez diala bihardan orduan atzitzen. Uste dut programazioaren kontua izango dela. Teknikariei izango diet programatzeko. Eskerrik asko alkate anderea. Hurrengoan ere zeu behar balen badugu deituko dizugu. Eskerrak zuei eman behar zaizue. Deitu hurrengoan ere. Gustora erantzungo dizuet. Gero arte. Bai, agur eta hurrengo arte. Agur. Herrian zehar zerbait hobetzeko ikusten baduzu, jo behar den erakundera eta ingurumenaren alde egingo duzu. Bizitza kaka bat da. Ezin dut gehiago nire bizitzakin. Tio, kantzauta noi ez dakakoik. Ostras. Inoiz geixoen atorrona. Eta jauzingo nahi. Arla perezia. Bide gorri bat eskatu beharko dugu. Oztopo asko daude, jauzi egingo naiz. Mina! Zindu gehi. Bide gorria behar dugu bai edo bai. Horretik, seguruago eta hobeto goaz. Bai oinez, bai bizikletaz. Hauei bide ona, erosoa eta zabala. Gainera biderdian zerbitzu publikoak daude. Guretzako errazagoa da Debara joatea beste leku batera joan baino.
ondar beltzera ailegatzean pintxo ikaragarria jaten dugu, eta deba oso urre daukagu. Hori dena, asko ez bada ondar beltzeko ondartzen ahal zara urete sartu. Gora debako bidea!